Bale, hemen gauz bigarren gaiarekin, zenbakikuntza, presentazio moduan jarrikot, betiko moduan. Eta, bueno, zer esan zenbakikuntzan. Hanbeste buru hauste ematen ditu, ez da? Nik uste du behintzat. Eta, bueno, hemen ere logikan egiten dugu moduan, ba, egingo dugu parekatu, zailkatu eta ordenatu. Horregaitik da, engarrantzitsua ere logikan hori guzti aurretik lantzea, bai? Gero hemen agertzen diren bideotan da ikusiko duzu zelan egiten duten gauza bakoitza, bai? Eta, bueno, ba. Bueno, esan dudan nahia. Eta, bagoaz. Eta hemen zuen lehenengo ariketa. Nahi dut hau ariketa egin eta gero bideo ikusi. Baina, bueno, logikan egiten dugu moduan hemen ere parekatu, zelkatu eta ordenatu behar da. Bai? Nola egingo zenuke hau, bai? Zuek zelan egiten duzu zuen geletan hau. Behar bada, ziur nau egiten duzuela, baina ez dakizuela egiten duzuela, bai? Duzuenik. Orduan, bueno, ba, horrengo izango zen bideo hori ikustea. Eta, bueno, hemen, zenbakikuntzarekin hasi aurretik, Montessorik gomendatzen ditu material batzuk. Eta nik esango nuke baita, Maria Antonia Canalsek egiten du esperimentu bat, bost urteko gelan, eta nik egin dut aurten, Zamudioko eskolan, bost urteko gelan, eta ez du inork oraindik asmatu kantitatearen ingurua, kantitateari bu, kontutan edukita kantitatea zeirkatu daitekenik. Orduen, bueno, ba, pentsatu dut, ba, honek materialekin jarraitzea, zenbakiak lantzen, baita ere, ba, logikako jokuekin, eta, bueno, ba, logikan ikusi genuen moduan makinarekin, eta, bueno, ba, gauza batzuk egiten, bai, ze ez dira ondo konturatzen oraindik kantitatea zer dan. Orduan, bueno, ba, hemen lehenengo puntua agertzen dena da kaxa, nik euskeraz kaxa jarri dut, baina izatez da, hemen agertzen da, kaxearen bideoa, bai, Googleen jartzen baduzue, a ber, orain txeo noa, kaja de usos, Montessori, a ber, behit, hemen agertzen daia, bueno, bai, ikusten duzue hau, eta hemen ikusten duzue, ba, zer da, bai, hemen, agertzen da, 0-tik laura, eta, bueno, diez bi kaxa, 0-tik laura, eta hemen ikustezu moduan bostetik bederatzira. Dauz banatuta, ba, komodu izateko mugitzera kordan umin, dako ez deko zentzu, beste zentzurik, bai? Eta, bueno, hau materiala, ba, oso sarra dalez, ba, Montessoriren garaikoa denez, ba, honen makillak diez usos, direla tilarretan eta ebiltzen dien makillak, baina, bueno, zuek edo zin material erabili aldo zuen. Nik makillekin egin dut, bai? Eta diezain astunak eta potoloak, ba, pixkat eskuetan, umeen eskuetan egartzeko kantitate hori, ba, zer da, bai? Bueno, bau izango zen kaja de usos, jarraituko dugu presentazioarekin. Hemen agertzen da barrak, ez da, bale? Logikan aurretik ikusi duguz barra rojas, ba, hone dia, barras azuli, azuli rojas, edo azul... Roj y rojas de Montessori. Dire, logikan erabiltzen duguna modukoak, ikusten duzuen moduan, baina, ja, banatuta dauz koloreka, ordan konta hoen aldiez, bai? Bat, bi, iru, bai? Ordan beraiek, ja, logikako jokuekin, ja, badaki hau ordenatzen, eta orduan hau egin behar dutena da zenbakiarekin erlazionatu eta orduan ba, zenbakiak ja badaukie, badakie ordenatzen, bai? Baita ere egin alditugu batuketak eta mota askotako ariketak. Nik esango nuke regleta gigante batzu moduko adizela, bai? Eta, baina, beraiek gero, egia esan, eraiketak eta, hemen presentazioan ikusten duzu, bueno, hori gero esango zuet, eraiketak zerekin egiten dituzten, bai? Bueno, urrengoa izango zen, agertzen dana hor, lijasko zenbakiak.
Números de lijas, jarriko dugu, números de lija. A ver... Hau da, ba, bueno, grafia lantzeko bapurruet, ez da? Atzamarra pasatzen dabe, bai, eta sentitzen dabe, beraiek, zelan dan mugimientua egin behar dutena, hemen ikusten duzu egero neska bat, ba, lijasko zenbakiak arrapasatuta gero, ba, idazten lau zenbakia, bai? Zaskenien, ba, eskuaren movimentuarekin eta, ba, gero, arkatzartzen danean asko sobetu lertzen da, orduan, idazten da, orduan, ba, honek daukie, ba, hori da lija moduko bat, gero ikusiko duzu. Hemen behitu plater baten, eta nik betaper badekot panraia horrekin, eh? Baina, bueno, egin aldo zuen, nahi dozuen moduan, bai? Eta sentitzen dut joan egiten da, ez dakit zergaitik. Ja, audio hau ja da, ba, hirugarren goz edo grabatzen dudala eta beti joaten da, eta hau azkenengoz itziko dut, bai? Bueno, ba honek lijaskoak, honek barrak ikusten duzuen moduan, eta hau kaja de usos, eta, vale, eta, bueno, ba, jarraituko dugu aurkezpenean geratu gazen tokian. Zenbakiak eta perlak ez ditut jarri oraindik, bai? Zenbakiak eta perlak dira eragiketak egiteko erabiltzen dituzte, bai? Nik hau egiten dut regletekin. Regletak azkenian luzeran bitartez egiten dute barra handiak baldin masia moduan, baina txikian. Eta beraiek izaten duten perla hoiek, honek dira bideoak, bai, ikusteko materialak zelan egin, material horiek zelan erabili, perlak badira kontatzeko hobeto, bai, ze kantitatea bolatxoak ikusten dira. Begira, peniko dugu helen perlas Montessori, eta hemen ikusten dozue, bai, hemen konta hoa aldozu, ja ez da luze erakin erlazionatutako gauza bat, konta hoa aldozu zez bolak, bai? Eta eraiketak egin. Eta gero dauzke, olakotxe papeltxo batzuk moduan, ikusten duzu hemen, ba, eta jartzen dute, ba, adibi irulau, eta ba, adibidez bosnaka kontatzeko, edo amarnaka, eta jartzen dituzte horre papeltxo horrek, ba, ikusteko nuna amaitzen dan bosen bakia, bai, deskomposak eta egiteko bi bai, bale? Bueno, eta berriro gertatu zait, az, barkatu, bale? Bueno, hemen urrengo ariketia abakoa, jartzen dut bakarrik, zen nahi dut jakin abakoa, ba, zelan lantzen duzue, gelan badeko zuen abakoa, zertarako erabiltzen duzuen, ez da? Nik erabiltzen dutena da eraiketak egiteko, ze mota desberdinetakoak dauz, bai? Horda nahi dut ikusi apur bat, eta gero forotan komentatuko dugu, bai? Bueno, hau da bideoa, eta hemen agertzen da eraiketena, ez da? Oso garrantzitsua da lantzea, hasierako egoera bat dagoela, bai? Eta... Bale. Hasierako egoera badagoela, eta ba, bukaerako egoera aldaketa badagoela, ezta? Bai? Orduan hortarako makina oso ona da, ni pentsatzen dut. Eta erregletak ere erabiltzen ditut eta hemen dago bideoa horren inguruan. Eta bueno, hemen agertzen diren inguruko bideo honek, horrek dira nire ikasleekin egindako bideo desberdinak. Hau da irtera baten, ba, zaldien gauza bat ikusten joan ginean, eta asmatu gendun joku bat,
hemen lau urteko neskato bat, ba, kaxarekin, hemen barrarekin, horrek barrak nik egindakoak dira, Montessorikoen antzekoa dira, eta regleteekin konparatuz, eta hemen ere beste gauza bat barrakin. Ba, bueno, hori da dana eta barkatu gertatu dana. Urrengoan ikusten gara. Eta foroetan ikusten ga. Nahi dozuen erako, badakizu non nagoen.